Ni Jonekin elkartu nintzanean hitzeiteko zarautzen, argina non, batzen naiz. Eta, bueno, esplikatu zin pixka taldian helburua zein zian, o zein zan asmoa, eta nik orduan nahi nuen triatloiakin konpaginau, ikasten, lanian, esan nahi, nire burtzan etzeon txirrindularitzan bukatzia eta bapatian, 4 urte, eta Hola, 4 urte, hola. Alfredo. No, sinceramente no. ¿Cómo suena ese coche? Kanpotik ere bai? Bai. Sí. Cuando se acelera ahí, estaba yo haciéndole. Bapatian, gelitzen ginen 10 bat igotzen, eta hor zegoen osoa, zegoela pelotoi atzean, eta ikusten zen unora, beratzen zen pelote guztia. Ja, pelotoia luze egin da, eta zu horak entzen zinen zarauztar asko. Eta orgoin dila ora lehenean gabe, Bai. lehenengo lasterketan, esken triatloekin ez dakasir ikusirik kirol honek. Ta gero ere, lehenengo urtia, bigarrena Exton bildurakin Kopa Espainiatan gaizki pasatzen nuen, da horrek etzen usten ez gozatzen, berez ez txirrindularitza dan esentzi horrekin bizitzen ez, azkenen peloteen atzen juten nintzen, distantzira indar asko gastatzen, eta oain lasterketa hauetan baina ikustia karreran barruan aldezula taldia aportatu gozatzen bildura beti dago, noski, baina ez dakasir ikusirik. Eta hori, gurasoa izaten nien, segaizki, eta guraso esaten zen, triatloia hor dago, eta hor, eskerrean nire mutilai, esan zila, pasakoa gainituko zu, eta nire mutilai esker nago gaur egun hemen, hori izan inbertit, bestela, egia da. Bai. Nik ikasketekin jarretu nahi nuen, bizikletaz ez naiz biziko, orduan jarraitu behar dut ikasketetan sartu, unibertsitatean sartu, eta gainera hori sartu nintzen gradu bikoitz batean, ze hori esken nire ideia zen ikasketekin, eta pixkat txirrindularitzan segitzea, baina ondo pasatzeko helburuarekin, beste helbururik gabe. Eta gainera nahiko zaila egin zitzailean, ze, Maia Artitegi, eta Minutzita eta Iratipuz de Fabregas ere utzi zuenan oso gaizki pasan nuen, orduan ja hor oso urbil ikusten nuenik ere uzpea. Eta, jarraitu nuen, eta pixkat ez orain motivazio hori ez, bilatuta. Eta, disfrutatzea ez du gabe, noski. Laboral La Couche, cette formation venue du Pays Basque. Asko bizaten dago, Urten nire bizitzako ametsa betetzen ari naiz. Otsailean hasi nintzen Irunen, bertatik Italiara jo nintzen, han Strade Bianche ikusi, ondoren Paris Niza, eta benetako ametsa ondoren hasi zen Milan San Remo egin eta Milan San Remo ikustearekin. Monumentuak ikusteko eta egiteko asmoarekin nago aurten, ondoren Belgika aldera joan nintzen, trena hartuta hor trampa txiki bat eginda, baina han klasika guztiak ikusi, nire derronde bera ere egin, ikusi, ondoren Paris-Roubaix egondu naiz, bai emakumeen eta gizonezkoen lasterketak ikusten, nire Paris-Roubaix egin nuen, 29 arbidegunekin, eta aurreko astebukaeran Amstel ondoren, hemen nago gaur Flexen, bihar nire Liège-Bastogne-Liège egiteko asmoarekin, eta igandean lasterketa ikusi ondoren Girora joateko asmoa, eta dena ondo bidean, gerora emakumeen Giroa, gizonezkoen turra eta emakumezkoen turrara ikusteko asmoa, mundialera Zurichera joateko intentzioa eta urtea Lombardian bukatzeko asmoarekin Giro Lombardia eginez. Giroan egoteko aukera daukagun eta bertan ikusten gabe. Aber ala den eta zorte on gaurko egunean.
Google Maps he puesto de noche porque es fin del mundo ahora. Té caliente, café. Oye, Markel, afición como en casa, ¿eh? Vai, a ver. No va a ir. Tía, tu he tiritado y digo, pierdo aquí una muela hoy. Bueno, no, joder, tú. Quería ir a flecha y al final quería que me clavaran la flecha. Zeinek esango zuen, orain dela 2 urte ni jende masajeak ematen kamilan, eta orain masajea jasotzen egongo nitzala. Raro ite zaite egia esan kamilan alde honetan egotia, pixkanak hain nahi zoitzen da egia esan. Enaiz kejatzen nahi dut alde honetan egon. Bai, eta joe, atzo kriston egun gogorra izan zen. Kriston egun alditxara intzigun, kristonotza pasa genuen danok. Baina, egia esan harro sentitzen naiz talde bezala nola egin lan ikusita, eta nena 10. postuekin oso pozik gaude, eta oraindik gehiago betzeko gogoakin ez. Eta azkenean karrera hauetan egotia atzo fletxan bezala eta igandian Lieja dakau guretzat eske amitxe bada hemen egotia, beti telebistatik jarraitu ditugun lasterketak dira, World Tour mailako lasterketak, mundu mailako txirrindulari honenekin gaude, eta hotza, egunarren egualdi txarra, pila disfruta genuen da, ametxe bat aiga bizitzen egia esan. Qué calor, 4 grados. Hay que poner la crema solar. Ya tú no te quitas las gafas ni aún nevando, ¿eh? No, estaba nevando, ahora hay sol, luego nevando, luego lloviendo. Por si acaso siempre las gafas visuales. A l'équipe Laboral. Es que ahora que cuando hay sol no tengo gafas. Pues ya lloviendo y ahora justo, ¿eh? Y ahora justo es lo que hay. Otra vez. Pero ¿cuándo vamos a pasar cuando es verde? Es rojo siempre. Chondo 150 euros o más, son Laboral Cucha, 500 euros. Somos Volvide a menos 2 kilómetros en el grupo aquí. Qué lástima, pero adiós, me despido de ti y me voy. No se ve nada bien, pero bueno, está súper blanco. Y giro otra vez y me veo. Bueno, hau izan da dena, musu bat,